Eguerdion berriro, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Getariako ikurriña gizonezkoen lehia orain Eskola Beligakoa, Elkanoren mundu birari 500 urte eta mundu bira horren urte hurrena ospatzeko sari bereziak gaur hemen Getarian, festetan den herrian. Hau da, sailkapen nagusia, Hondarribiak 4 puntu Donostiarrari eta 116rekin da Urdaibai. Patroien sailkapenean, Etxegoien lidertzan, Unas Eizagirre bi Getariar hemen herrian sailkapenaren buruan. Eta lehen kaletik Ares izango dugu, bigarrenetik Zierbena, hirugarrenetik Santurtzi, laugarrenetik Kaiku, kokatu dira epaileen agindutara, eta ea ba, haizea, emakumeen lehian, bataz bestekoa, 14,5 kilometro orduko, beraz, kontuan hartzeko modukoa. Bandera txuria goian, bai! Balekoa. Semaforoa berde. Begira enfilazioak Baburrera, Santurtzi eta Ares batez ere. Bueno, Aresek lehen kale horretatik, du, mugimentua. Santurtzik izango du hor, oztopo bat, hain zuzen, Zierbena dela, bigarren kalearen jabea. Une honetan, 5 kilometro duko, txedaila izea. Aurkezpenak aldaketa bakarra Sergio Pérez hain zuzen hor ontzierdian, Ibon. Hori da, Baborrean laugarren tostan, aldaketa bakarra, Eloin Beiz oso gaur lehorrean geratu dena, eta alde horretatik puntu bat salbatu zen, garrantzitsua Aresek, ea gaur zer erakusten duen. Bueno, Zierbenari dagokionez, azpimarratuko dugu, gaur latzkano dugula, hor patroilanetan, eta aipagarria, mugimendu bat badela hor Istriborre. Bai, bueno, Urda Santepara bigarren tostan sartu da, Adrian González, hirugarrenean eta mezkarrekarri duen, Efren Sánchez, laugarren tostara, bidali duela, Txapa Zelortegi, Baborrean sartu direnak berriz, Ismael Montes, hirugarrenean, eta Ibon Maiz, Bahor espaldan. Bueno, ontziak horrekatuta ditugu, Portularrume, Carpintero patroilanetan, eta Istriborren mugimendu handia. Bentsa, Istriborrean, atzo, jokatu zutenetatik, tosta berean inor kezu egiten. 3 mutil sartu ditu, 2 hirugarrenean Endika Bizente eta Bugia espaldatik, Endika Moran ere aldatu du, eta gero beste mugimendua ipagarria, Markelen Lortzak eta Ego Intxauspek, tostak trukatu egin dituzte, 5garrena eta 3garrena. Bueno, eta Sorin Draganen parte hartzea da, albistea Kaikutarren artean, atzo lan kontua direla eta ezin izan zen aritu. Hori da, gaur kortak 3 aldaketa egin ditu, Sorin Dragan bigarren tosta Baborrean eta Estriborrean sartu direnak, Landa 5garrenean eta Manuel Gutierrez. Eta Taku Estriborrean urte osoan bezalaxe, eta ez atzo aipatu nuen moduan, bi errumaniarrak nahaztu eta Estriborrean Taku. Bueno, Santurtzik Zierbenari bat, Kaiku eta Ares birak, harrigarria, Santurtziko jarraitzailea posik izango dira, hau ikusita. Hasi besterik ez da egin, baina 2 minutu terdiko lanean, sokera maila ematen. Irtera honak ari da egiten, horten Santurtzi. Olatuak une honetan, trabez. Horan jarriko zeie pixka bat, Baborrak eti bezala. Begira, patroia, raskado trampaldora igota, zein garbi ikusten dugu. Eta patroiak, zergatik igotzen dira trampaldora, nola baitere postura hobea eukitzeko, arrauna, bere arraunaren taborta, nola baiteko manejatzeko orduan. Bueno, 2 segundutxo baditu Santurtzik, Zierbena eta Kaikuren aurretik, Aresi 3. Horain ikan 3 minutuko lana. Baina traineru bat sartu dio Santurtzik Aresi, asko balio du. Bien arteko lehiari begira ikaragarri. Santurtzi 11garrena da zelkapenean, 35 puntu, playoffeko tokian da, azken postuan Ares, 33rekin, baina atzo Aresek puntu bat jantzio. Eta begira, hor, helikopteroan iruditik, arroka bazterra ikusi ditugu, zuri-zuri. Itxaso handirik ez, baina mugimendu asko gaur itxaso. Argi Ares, Carpintero eta bere mutila. Carpintero ere, igota trampaldora. Esperientziko gizona da, bera, eta erantzukizuna hartu beharrean da. Bigarren posturako Zierbena eta Kaiku.
Zierbena lehenbiziko txandan ikusteak, Mikel. Zainuke... Inortxok ere zuen. Errespeto osoarekin, Gainera talde guztieko, Plantilla egokia baita hor. Beste asmo batzuekin egindako eta diseinautako plantilla da. Erne, Ares, 5 segundoko atzerapenarekin. Hori Santurtzirentzat urrea da. Baina, beste 3 luze falta dira, eta Ziabogare bai. Zalena aipatu duguna Euskotren Ligan. Ziaboga oso zaila, Treneroak trabestu eta izeak, eta olatu batez ere Zarautz aldera tirako ditu. Oso airoso sotera. Egia zemata izia da bilen hor. Ea ba. Zartzen aurretik, Honegia ez Santurtziren Ziaboga. Eta 45. Arranka! Arranka! Zierbena Kaiku eta 6 gehiago hartu dizkiote Aresi. Lau eta 48 Zierbenak eta Kaiku. Eta 4 eta 48 eurenekoak baztertu Aresentzat. Asterako esan dugu, Hemen famarik txarrena duen kaldea, 4. dela. Ego aizearekin bakarrik da estimatua, 4. kaldea. Garralako konturik ez dago. Eta hor, 20 metroko olatuak, baina zulo handiak. Bigarren luzearen hasieran, Santurtzik eusten dio. Ea ba. 16ko ufada orain, Bai. Eta hor ikusi dugu, lehen une batean Galipoen begira branka, zuri, hor urrautxia eta barbarra ikusi dugu. ¡Mata y todo! ¡Ahí va pierna! ¡En el final! Olazkano da, Alegia, Ziabogatik ateratzen direnean, olatua espaldatik bezala, sartuko zaila, amuratik bezala. Gero, 3 minutuan trabez, eta bigarren luzearen amaieran, berriro ere, estriborranketik bezala. Zer eskatzen du honek? Abilezia hundia. Ez baita erresa, neurri hartzea eta erritmo egokian sartzea eta askotan ofizioa. Deriba, bide galtzea esaten duguna, ongi kalkulatzea. Lehen ikusi dugu Euskotren Ligako txandan nola ontziek, argi eta garbi, esate baterako, kanporan parabola bat eta bueltakoan ere bai. Istriborrera begiratzen du, zerak Karpinterok, Santurtziaren patroiak, dunda aurkari zuzena, dunda aurruti, bi traineru, begira. Segunda, hor da bilen garrasik hor. Motorea irudia, hor begira, zapulu aldia. Ubera pasaz, osta, baina ubera pasaz, metro hor diren bat. Kaiku lauko galerarekin, Aresek segundu asko, galdu ditu. Begira, zer erabaki hartu duten, 0 kalera joatea. Lehen genioena, Mikel, propio. Tenak kale bat eman diote estriborrari, parabolantzeko forma egiteko. Zergatik, atera Ziabogatik, hor joan 3 minutu, eta bukaeran erortzen utzi. Azen sotera utzira! ¡Ahí va, campeones! ¡Ahí va, campeones! Osik da Karpintero. Luze arraunean, oso luze. 34 paladan. Triborretik, Mikel Pedro Zanketik, Herriko semea. Besteak Crespo da, urte asko gainera unibilitakoa. Agaborretik. Eta konfiantza handia du. Mutila hauekin beti dira barruan. Crespo, beti tosta hortan Zanketik. Pedrosa, espaldara, kontrankera, baina beti barruan. Egira itxasuan, koskak nola ikusten diren. Koskak edo, hortxe. Endimuñoa bezala gora eta bera traineru bat. Era bat, estriborretik. Bigarren luzea ere aurrera doa, eta harrituta nago, Santurtzik hartutako abantaila horrekin, bai? Ongi Santurtzik. Egira olatuak, Metora ez dira iristen, baina, bada, haizea, olatua, amurati sartzea, gero hanka olatua, dana hori lapikora sartu eta zailtasunez beteriko estropada da. Olatu txoroa, horrek eskatzen duena da, askotan egiten duen konparaketa. Ontziak gogortzen ezpada, alperri da. Hor igeltzeroaren nivel bat jarri eta burbulia erdian geratzen. Bakarrik joaten da orduan. Baina inda zaila, 14 arraulari, treneru batan hori lortzea. Airea, sotera gaur. Momentu, antxila ere. Andoni Gartzia Portaren ere eramana.
Paorra ere, abaurreko banda esku asko mugitu, baina intxausperekin eta ari da. Elortza eta intxauspe, Mikel. Bai, ia aldatu ditu. Baina konfiantza badu hauengan argi dago. Ababorreko hori ez du ikusten. Ares 11 segunduko galerarekin. Santurtzirentzat Kaiku eta Zierbena non dauden garrantzitsua da, baina Ares da aurkari zuzena. Aresekoentzat bestetik esan daiteke psikologikoki esango dutela nola da posible. Hemen daude Zierbena eta Kaiku eta Santurtzi aurretik. Santurtzi sartu da aurretik eta hori batetik, kalte handia egiten du. Eta bitxan da falta oraindik eta marea aldaketa. Marea aldaketarekin, ordu batako 20 gutxi inguruan, 12 eta 39 minutuan, iragarria dago, ea haizeak ze joera hartzen duen. Bueno, lan erditan, inortxok ere uste zuen errentarekin dugu Santurtziko sotera. Begira aurre hori, segidan, ontzi merkantzia bezala xe. Hanendik Amoran, kable eta guzti, ziabo garrazagoa da, hau kanpokoa baino, Aizeak berak barrura, abante bahorrek orain. 10 eta 12. Begira Kaiku bere ere, Kaiku bigarren. 2 segundu gehiago, 10 eta 17. Zierbenak 10 eta 20. Ara, estriborretik. Segundu bat irabazi nahian ikaragarrizko galera. Estriborretik, aize honekin, arrisku eskatzen baitu hori, zabal hartzea. Hondamendi latza, Areseko gizonentza, ikaragarria. Akabo. Horein segi, txarra. Gaur puntu bakarrarekin, ondatu beharko dira. Tristea. Badu bere azalpena, Atera du aurrekalariak. Justuan, baina bestaldera. Akabo. Hor kontua da, Mikel, aizearen kontra etortzen denan ternerua, beti ere, hemendik iztegite arraza da, baina kalkulatu behar dela, metro bat, zabalago sartu kero aizeak berak tiratzen baitu, balizaren gaine. Pekatu egina dago. 43 segunduko galerarekin. Trasteak bildu eta Galiziara vuelta. Sartu furgonetan eta... Buruko Mikalantarekin. Golpe oso latza, Ferrolterrako kirolarientzat. Mikel, noski gizakatxak ere badaude, baina aizearen lanak dira horiek, Aizearen lanak dira horiek. Baina aitzeak danak altetzen ditu. Bai, begira, nola etorri den. Sartu du Teijeirok, baliza erdian jodu. Atera duenerako. Baina berandu xama. Hori dana da, segundu atzetik zatoz, segundu erdi nondik lortuko, eta begira. Hondamendi, latza, etorri da. Ara, hor txatera du arra Aresekoentzat. Erdian jodu. Azkar konturatu da, Teijeiro bera ere. Bueno, eusten dio, Santurtzik Kaikuren aurretik Zierbena erortzen ari da, Amiltzen ari da Zierbena. Bai. Oso sentsazio kezkagarriak azkeneko asteetan, Galikoen ontzia igortzen ari da. Ez genuen hau espero. Ez Aresen arazo larri hori, ez da ere Santurtziren sendotasuna. Ea orain, Santurtzian orain Kaikuren erasoaldia dator. Bai. Eta ikusi beharko dugu eusteko gai diren ala ez. Orain azkarrago dator Bizkaitarra, Begira, ontzien brankak ikusten da, beste segida bat. Orain, Zierbenarekikoa, Santurtzi bideratua dauka. Bai, errenta handia da. 3. luzearen bukaeran ari gara. 6 metro, balizara iristeko. Azikin hau. Arma eskatzen eta eskatzen. ¡Atentos conmigo! ¡Una! ¡Dos! Amarrakoa. Hiru segundutxo, maniobra oso garrantzitsua izango da Santurtziarrentzat. Ea gai diren eusteko edo ez. Naturak eta aurkarien utxorrek eta haien lan honak oso modu egokian kokatu ditu gaurko estropadari begira. Lehenbizikoa hori, aran ondi datozen Santurtzi eta Kaiku. Propio baborrera etorri, eta orain pixkanaka, olatuak hartzeko edo olatuek bultza izua jasotzeko esperantzarekin balizaren bila. Argi, Santurtzi bere kalean, Kaikuk
Karmak hortik mugitu beharra dauka pixana. Kaikuk metroak egin behar ditu orain, eta hor segunduren bat galduko dute. Zierbena 10eko galerarekin, Ares 45eko galerarekin, luze honetan, Ziaboga biurri edo gaizto horren ostean, beste 4 segunduko galera ere izan dute. Hor besteak beste, Mikel, araudiak aurreikusten du zera bat, klausula antzekon bat, edo artikuluren bat, erritmo altxatu ezkero, eta modu ez lehiak horrean aritu ezkero, orduan kalera, eta orduan puntu hori 0 puntu. Ez dute hori egingo. Epaileak ere ez dituzte horrelako zorrostasunarekin fiskatuko lukenik. Ikusi izan ditu, bai, ikusi dugu. Portugaleteko gogan dut. Portugaleterekin izan zen. Uste dut, Orio, Ibaian gainera. Egira horko urak. Bi olatu berdin ez daude hor. Santurtzik 3 segundu Kaikuri, orain 2, hurbiltzen ari da. Eskutatzen eskaitarra, bai. Eskutatu egiten da trenerua, Zierbena 9-10 da. Eta hortxe dira. Eta Ziabo honetan, atera egingo ditu, kanporantz, zarautzalderantz. Carpinteroren agindua. Horentxe, bai. 15 eta 21 bat. Egira biek ere, zenin zabal. Kaiku gehiago tira du niretzat, Santurtzi baina. Bueno, 15 eta 24 hartu diote Kaikuri, Zierbenari 15 eta 33, 12 segundora Santurtziren atzetik. Escuchamos, juntamos con 3. Ahí va. Triste, Zierbena, triste. Oso. Zagundu, etxipenaren irudia. Segi egin behar da, segi. Eta horrelakoetan, kirolariak zaleen bultzada behar du, eta kukustion bultzada. Tamalgarria da, hau gertatzea, baina kirolaren zati bada. Lesioak bezalaxe. Hankazartzea haiena izan da, eta segundu erdi bat irabazteko, azkenean minutu erdi galdu dute. Eta begira izea, Ibor. 18ko aizeak, 18ko aizeak. Eta maniobra ostean, Santurtzik segundu bat zeldu egiten dio Kaikuri. Orain norabideekin eta zer erabakitzen dute. Gaurko hau egun borobila izan daiteke Santurtzirentzat. Bai. Kontuan hartuz hor Kaiku eta Zierbena non dauden, hor beste ontziren bat, urrengo txandatik, agian tokatu daitekelako. Oraintxe mare aldaketa oraintxe izango da, Ea izearen joera. Egira nora doazen ontzia. Kaiku bigarren kalera, batetik zikina libratzera, eta gero azkeneko minutuan olatuak aprobetxatzeko. Eusten, Santurtzi, eusten. Bai. Demoraldi honetan, azken luzean postata iristen dira, hortxe, baina gaur psikologikoki motivazioz gainezka joango dira. Luze eta luze eskatzen. Bai, eta arraunketa ere, Carpintero. Estriborrei begira. Estriborrei. Largo y acaba. Horra beha ontzien entrenatzaia. Bai. Eta luzian. Ubera pasaz, oraindik ozta bara. Bada ere, 36 erdian, 37 ubera pasaz. 840 metro. Hori da Santurtzik falta duena. Traineru ba. 3 segundu Kaikuri, Zierbena 13 da. Ares 49 da. Kostautuk sartzen diren olatu hau. Hain modu zoragarrian ikusten ditugunak. Ontziak gogortzen ezpada, balantza egiten du, zehazka bezala xe. Hor, arraunlariak azten dira, palak ongi libratzesenik atereaz, eta hori izago programatzen. Metro gutxiago, errojo aurrera, eta 3 segundu ditu Santurtzik, urrezko 3 segundu Kaikuren aurretik. Hora, Estriborra. Oskar Gomez ikusten dugu, Gutierrez, Alberto Landa, Camacho, horra, gerri-gerrien, Mikel. Ondoren, Taku, Adrián Miramon, Raketik, eta Pascual, orain gora, gora eta gora. Begira nola eskutatzen den ontzia. Eta meretzi paradane Kaiku, denak ematen. Erasoa urrutitik hasi da. Eta ea eusten dion Santurtzik.
Santurtzik orain bi bakarrik Kaikuri, Zierbena, gauzak zuzendu ezinik, Luzio honetan beste segundo galdu ditu. Oazen Soterara. Acaba, Chigores. Hostia, va. Hortzak iztutu eta segi, Ibon. Bai, Ez dago besterik. 36 paladan, eta orain bukerari eutxiz, presari gabe, hanpa horra. Zenbat balio duen, tanda irabaziko balu, hau Soteraren izango litzake, Mikel? Ikaragarri, ja, Garri dagoenaren psikologikoki txatu duen freskoa balioa, bezala. hori da. Eta bestetik, pagaituk, sentsazio hori, Bai. pagaituk. Eta iruditzen zait, eutxiko diola, Kaiku joan daneko minutuan, 39 paladatik, 38 terretik ez talako jetxi. Alegia Kaikuren erasoa, edo igualdia, Aspaldi hasi da eta gehiago ezin du. Orain eutxiko tedio Santurtziko, hori da argitu gara. nola? Lau momentu segundo. batez. 3 segundo dira, Orain bai, orain gora, goraldiko begira. estropada egiten ari dira Santurtziar. Orain bai, gora eta gora. Premia nabarmenena zutenean, hemen azaldu dira. 40 palada. Santurtzi jaun Andreok, azken 150 metrotan sartu, eta Kaikuri 4 segundo, ontzi oso bat, eta hortxe dira, eman eta eman. Aurretik da, Sotera, Zierben asko erori da 17 segundura, Oh. Ares 53ra. Soterak txanda irabaziko du jaun Andreok. Hor da, Santurtzi, bai! Kaiku bigarre, 20 Santurtzirentzat, Kaiku 20 Zierbena ere aruntza joan da. Hor da, Zierbena, Orain Bai, Zierbena, orantxe. zema galduta. emeretzi segundoko galera. segundoko galera. Eta Ares hemen dator, ikusi, den-dena eman da, landako garaileak, baina badakite, mailari eusteko, gaurko hau benetan haundia izan dela. Keragarri egin dute. Oso ona ere. Akusturazko karpintero. Bai. Hemen bukatzen, Ares. Ares. Zale, txalo sorta merezi dute bauek. Bai! Orain, sortzi ordu. Kirolaren aurpegirik beltzena hauxe da. Sortzi ordu furgon eta zuloan. Sufritu eta etxipena jota zailkapenaren zuloan, eta aurkari zuzenak hanka egin duela ikusita, zoaz etxera furgoneta barruan. Hauxe da ba, kirolaren, txamponaren beste aldea. Irudi honekin jaun Andreok, iragarkietaragoa, Santurtzi garaile, Getariako ikurrinaren lehen txandan, 20 eta 50, gero Kaiku, Zierbena eta Ares. Agurterdi berriz, ikusentzule zareten guztioi. Getariako 13. ikurrina jokoan, eta Santurtzik markatu du, ustegabean lehen txandan denborarik onena, 20 eta 59, Kaiku bigarren, hirugarren Zierbena, urruti, 18 segundora. Laugarren Ares, 55. Eta goazen, garaileen bila, aurrera zara gandara. Mikel Portula Rume Paorra, Soterako Santurtziko entrenatzailea, sorionak. Bai, mila esker, eskerri asko. Gustora ez da? Bueno, bai, ez, bagenekan gogua, tanda bat irabazteko, eta bueno, gaur sortatu da, eta guztua, atzokua, eta geho guztua. Gustora, eta gainera txandakideak ikusita, Bueno, bai, ez, Kaiku eta Zierbena zenek esango zituen aurrenengo tandan, ba, bueno, oie irabaze jo, eta pauso, objetiboa hiltzea, a ber, ze pasatzen gaurko resultauen. Ze izan da, estropadak izan duen gauzarik gogorrena, edo baldintzei dagokienez? Ba, ez du erresa arraunen iteko, ez, kostauko olatu ba, goize pixkate bado, eta
Luzien berreko arraunketa luzia eman berrekoa, eta ustez gaur asmatu deula, eta, bueno, Kaiku justutu ju, baina, bueno, aurretik sartu beha eta horrekin gatzea. Egia da, sailkapena behalde horretan oso estu dagoela, eta zeuentzako, Aresek beste gauza bat esango du gaur, ez? Baina zeuentzako oso egun borobila izaten nahi da. Bai, momentu, bai, ez? Ez da, guain daize pixkateko baliz, guain eta borobilo izango zen, baina, bueno, bai, Aresek estriborretik hartu, eta behantzako txarra, gutzako ona, eta azkenen hau kirola da, eta hola hartu berdeu. Zorionak, Paorra, eskerrik asko Igotzar. Hoi da, eskerrik asko zuei, venga, berrote. Mikel Portularrume, posik, eta egia esan aprobetxatu dute gaur izandako aukera, eta oso estropa da, serioa eta ederra egin dute. Eta dirudienez, azken orduko aldaketak ere egin ditu Zalzamendik, hori eskifaia. Horrek ikusten dugu, Rua ikusten dugu aurrean, Arostegi, bigarren tostan, hirugarrenean Altxerri, bosgarrengoa, zut ezagutzen, azko nobieta, behar bada, hasiera batean hirugarrenean jokatu behar zuen, eta estriborrean, Arregi Arratola espaldatik, Izagirre bosgarrenean, eta Persaitz gaur kontranketik. Bueno, bigarren kaletik lekitxarra, Ozertz aldaik prestatutako kuadrilla, eta, bueno, esan daiteke, Patxi Bilbao, hor sartu erdian, beste bandan ere, movimentu batzuk bai, ez, veteraniaren alde, aldaketa desente. Bai, zatikatarrak guztira 6 aldaketa egin ditu, Aimar zatik eta Markel zatika sartu dira estriborrean, betiko tokitan, Aritz Urtu eta estribor espaldan, eta baborrean Aginaga Patxi Bilbao, Ekia Boltiz. Bueno, Kabori dagokionez, dida batean aldaketak bai, Feliz Duarte, alde batetik patroilanetan eta istriborren mugimentua. Begira ondarra nore doan. Ea ba, Denak baborrera. Martxan da. Denak baborrera. Kabol Mikel Iru, Duarte aipatu ditu patroia, eta bestetik estriborrean Roberto Fernández eta Sergio García, babor espaldan, Jose Antonio Martínez. Bueno, eta ondarrutarrei dagokienez, albistea da, irtenatzailea, gaur kanpoan dugula. Hori da, hori batetik, erraztik orain arteko estropa dena jokatu ditu, gaur Edi Solozabal. Gelditu egin dute txanda, bandera gorria. Gelditu egin dute txanda. Kronometraiarekin gora beraren bat, eta gelditu egin dute txanda. Ez da zigorrik izango, arazo tekniko bat izan delako hemen epaimaian, beraz irtera ustela, eta gora beratxoak direnez, erabaki dute gelditzea, eta berriz ere irterara etorriko dira, eta indar batzuk xaututa, alperrik. Aukeran gehitxo. Bai. Bai, no pasa nada, calma. Vale. Pasaden urtean, edo orain dula 2 urte ere, alako konturen bat gertatzen da. Bai, tarteka. Bueno, egun gora geratzen bada, emakumena ongi joan da, arazorik gabe, baina gizonezkoen lehen txandan, Aresek ziaboga egitera etorri eta lan erditan istriborretik utzi du, bere baliza, eta orain irtera ustela, ez kirolarien erruz, baizik eta kronometraiarekin eta arazoak izan direlako hemen epaimaiko teknikarien arte. Bueno, bueltan dira, eta ea ba, poliki, pixka bat errekuperatu, eta irteran kokatuko dira epaileen agindutara. Jaiegun handiak Getarian, etxekoak horrezko txandan izango dira. Herriko festa gainera? Bai, Salvatore jaiak eta atzo egun handia. Jatetxe denak leporaino, hori ere enteratu gara. Kirol portua ere, Hondartzan ere bada, jendea, baina tokia ere bai, Hondartza gainera bi ditu herri honek eta bai, hemen Malkorbekoa ikusten dugu eta oso ikuspegi ederra, baina kirol portua benetan gainezka dago eta arrantzaleak etxean. Eta horrek ematen dio arrantzaleen kaiari ere bizitza. Argazkiari bizitasuna. Bai. Hori beti danik, Getariarren nolabait ere flotak edo arrantza ontziek, egaluzue garaien eta herriko festak errespetatu egiten.
Bueno, hemen Cabo da Cruz haze nolako lazaitasuna dagoen, Caboko gizonen Barka artean. Mikel, begira hor irudia, Lojo eta bestea tosta bat mugituz. Hor Caboko treneruan Benigno Lojo eta Sergio Gartzia. Ari ziren, denbora aprobetxatzen. Bai, bueno, askotan gertatzen da. Tostaren bat mugitzea eta bat. Hor aurrera goeaik. Bueno, deitu dituzte berriz sartzeko. Igarren kaletik ordalekitzarra eta hemen Antiguako ama, Solozabal, albiste bat. Hori da, laugarren tosta baborrean. Gaur, hori xere ginen ezaten, erraztik jai hartu du, Xavier Zabala, denborazkoan. Lesionatuta egon den arraularia bosgarren tostan. Makazagan laugarrenera ekarri du, eta beste aldaketa gaur, Daniel Aristimuño hirugarren tostan, eta Ugaitzelu lehorrean. Lazaitu ederra hartu dute ondarrutarrek azken emaitzekin. Ez daude lo hartzeko, inor ez dago lo hartzeko. Cabo 46 puntu ditu, 8garrena da. Eta Lekitxarrak 45, Ondarroak 42, gero Koska 7 puntukoa Santurtzirekin, eta azken tokian Ares eta gaur zulo hori handiagoa izango da, Galiziarren Areseko gizonen kalterak. Aizea bere horretan, ura dagoeneko berantz. Bueno, irtera prest ditugu lautaineruak, bandera txuria gora. Semaforoak elikari, gorri, bai berdea, ona, uretan ona, ea epaimaiaren bueltan ere ematen du ondo doan, ea ba. Beno, ea zer ikusten dugu, begira, Ua, horrekarari lanetan, Altxerri, dugarrenean, Adostegi bigarrenean, da Jori Zaki. Bosgarrenean hori da. Bizi hori zutarra. Bueno, hori ogorezko txandako nolabait ontzia izan dugu, bezero, denboraldi honetan, eta maila ematen, baina atzo, justuan, hortik erori eta gaur bigarren txandara, Getariaren mesederak. Bai, eta iruditzen zait, atzoko estropada eta aurreko asteburuan, sentsazioak ez direla izan denboraldia ziren bezalakoxeak. Hor batez ere Santurtziko estropadan, Euskadiko txapelketan, oso sentsazio nakutsi zituen, eta azkeneko hiru estropadetan apalagoa. Begira, Orio kaleari eutxiz, Cabo Baborrera, Ondarroa ere bai, Ondarroa ere, pixkanaka. Minutu batean 3 segundu aurkarien. Bueno, honek beste konfidantza emango du. Salsamendirien taldeari. Ahí bolatua! Ahí bolatua dagoeneko olatua gartzen. Sei! Zazpi! Zortzi! Horretxe goien eta bere mutilea. Herriko semea. Bai, horixe. Herriko semea eta elastiko horrekin. Herrira agertzea, begira, zatik zikina. Aizeare bai, 20 kilometro orduko. Eta bi! Vamos! Begira, olatuak nola txatu duen, Ondarrutaren txopa. Tartea hunditzen hori jo. Eta Kaboz hasiera honetan sufritzen, 6 segunduko atzerapenarekin. Beno, bigarren txandako ontzi hauek lehenbizikoak baino gutxiago joan dira babor. Gehien, Lekitxarra eta Cabo bera, nahiago esan du, metro gutxiago egin. Sei! Segion! Buka! Sei ataketa buka! Bai! Hau eta goeneko Miguel Selkapenean eta tartearen. Bai, eta are eta gehiago, arezen gora beraren ostean. Baina hauen helburua ez da hori, hauen helburua da playoffeko postua ere urruti lagatzen. Estilo ora! Lehen luze honetan, Gariak egurtzen ari. Bai, tarte handiak, 5 segundo, Bizkaitarrei, 7, Cabori. Eta olatua ere, ia metrokoa, Bai. 6ko periodoarekin, baina hortxe da, metroko olatua. Sei, hotxe, gari labor! Estribor lagundu! Estribor lagundu, baborretik olatua. Sei! Ona! Sei atzera! Olatua Sei atzera eskaitxe! Horre, Iondo!
hay que nivelar, Boten nivelado. Hori jotarra. Boten nivelado. Zer esan duen etxego. Babor, barre. Balantzan saiestu. Babor, barre. Txaska bezala azten badak. Barre. Haude gure momentua. Babor. Egira, gaur Persaitz bigarren tostan. Proa. Arratola gaur. Salta, proa. Espalda estriborre. Salta, Nando. Salta ahora. Bi trainero aurkarie. Atzo aipateko nuen, Mikel. Ondo doa. Begira hor nolari den, hor enfilazioa lekitxarrarena. Orain horiok bere ari eutxiko dio, eta kabok bezala lekitxarrak enfilazioa aldatu din estriborre dute. Olatuak hartzeko esperantzarekin. Kabo, Asko galduta, galtzen. 10 segundo. Deitxo iristen dio. Bi traineruko errentarekin, 150 metro, Garizara aurretik hori jo. Garbi borda buka! Bat! Dagoeneko, Boska bori ondorru espada zeitzen du! Segi! Garbi abau! Segi! Segi! Ziaboa zaila izango dute, Bai. Olatuaren norabidearen gatik eta izearen gatik. Olatu asko ziago gara! Ateratzea asko gozatuko zegi. Handa hori jo. Eskei! Zea Eskei! putzu eginez, Segi! korrua prest. Arrentxe. Salbatu da. Hala ere salbatu du. Cierra. Lau eta berrogeita 6. Santurtzik baino bat gehiago, Lau eta berrogeita 5 Santurtzik. Lau eta berrogeita 6 Orio. Bat gehiago. Bai. Nando Rua ikusi dugu aurrekalari, eta aste honetan salsamendirekin bitz egin da. Ketxon, estrenatu zen, urteetan lehen, astillero honetan jokatuta, entrenamentu bat ere egin gabe. Hartu eta, Nando, joango alaiz, baietz, berak eta. Beste bizikleta bat hartzea bezala beraren zen. Ausardi ere behar du, Bai. Bueno, maniobrako datuak bai, baina maniobra ostean, zazpi ondarruari, solzileketi hori kabo amabira. Bi txandetako datuak gurutzatuta, Erne, Santurtzi izango nintzateke askarrena, eta gero, Orio, Zierrena, Kaiku, Ares bosgarren, behiz eta gero, gora bera izan eta azken tokira joan den, Lekitxarra ondagoa eta Kabo. Beraz, ikusi egin behar da, garapena, nolakoa den txanda honetan, baina... Ja, zerbait mugitu da, Eta arrantza handia egin dezake gaur Santurtzik, Uste baino, handiago. Izan nahi duke, Mikel, errespetosoarekin, Santurtzi Orioren artean, segundo bat, aurreko txandako denborak asko zere hobeak dira. Hori da. Behar bada izeak orduan puz gehiago egiten zuelako, marea aldaketa ere izan da, Hori da. azpikorrek zer egin duen, batek daki. Bueno, onda etorri eginda gero lan erditan, ikustegi egokiagoa izango du. Zuna alduzu, dena ez da indarra egin. Oi, bizkarra! Oi, dai! Nando Rua, kalaria. Goi mailako arraunlaria. Ez gaitu kerotzen! Segi luze! Segi luze! Espaldakoak eta presakatzen azten badira, Kabo. Bizkarra! Hor bi aiar, 5. da 6. tosta. Oi! Markas, oi, salta! Manrike, urteetan arraunekin gabe egon eta gero, aurten itzuli dena. Ahora beste marko da! Zer esango dugu, Persaitzen eguruan. Zarauztarra, zaila handiko gizona, Emini de Guerra, Zarautzen, Bermeo, Norio. Hemen ondarrutarra. Bueno, Lekitxarrak segundu bat bi, baina orain ondarrutarren erantzuna ere bai. Eta zuzendu ezinik Kabo, 16 segunduko galera. Eta lehen ziagogako datu danak gurutzatuta, azkena. Honek itxura honik Galiziarrentzat gaur, Aresek egin du, pekatu latza eta Kabo ere, oker. Por delante! Por la peña! Antiguak bama. Carrillo eta Iru eta ritmoa markatuz. Itxasoak, Gainetziak! Oposizioa. Siente el bote! Gainetziak eta! Siente! Siente, babau! Ginari bizkarra botatzen, bate. Segi! Segi! Barru joatea bezala goxea dau. Patroia entzunez, plano itxitxiarekin. Olagarria. Gorda bezua! Bandera irabazten dutene, Lekitxarrari aurten.
Minutu erdiren bat, minutu erdi, hogeita hor bueltan, buelta hortan. Hemen lekitxarra. Segi martxan! Gezio nahi dugu! Atzera! Segi eskai! Buka bat ekipo eskai! Segi martxun! Aio eskai! Buka! Olatu bolitxa! Bota! Olatu, Atzera! Gustura ari dira. Aurrera, Da. Osertzek dena jokatu alditu, Mikel? Bai, nire kontuetan, bai? Sartu proia utxe olatua! Atzera! Dagoeneko, olatua. Otarruri beste bat! Landu egin die, olatua. Segi! Aio garetan! Aprobetxau bota! Gaboren galera handia, hogei segundo. Eta horren dikan lan erdiak egin gabe. Batu atzian! Bazen atake martxan! Ez alta maitxu barik! Eta hurrengo atake martxan! Bat! Bi! Atzera! Aizia egonko, urak buelta hartu du, baina pere horretan. 15-16ko ufadekin. Sartu proia! Eta diferentziak ere orain egonkor. Minutu agoia. Maniobra ostean hartu ditu hori jok segundu horiek eta... Maniobran zenbatzen duen, lekitxarrari 6. Orain amairu. Baina, hasierako metro aietanan kanpokaldean. Hor zaindu beharrekoa progresibotasuna. Gero normalean, indartsuagoak, ahulagoari batez ere, bigarren erdian. Batera beharko lioke. Ederra! Eta orain txolatu abira txegoinek. Arranka ziraboga! Ea ba. Prest, Listo! Sartu! Nandori. ongi gurutzatuta nola sartu duen. Orain Joritzek abante eta Aroztegik. 10-0 lau, Santurtzik 10 eta 12. Etorri bizkorrago etorri dira orain. Bigarren txandakoa. Segi! Atalto! Arazori gabe lekitxarra. Ona Julen! Ona Julen esan dio. Garrenaga Aroztegiri. Baina begira, lan erditan Santurtzik, Kaiku. Bi hoiek lekitxarrarekin, Kaikua, 17, beraz, Santurtzi hori horren atzetik bigarren alitzateko. Ondarroak zierrenaren denboratan, 10 eta 20, bosgarren tokian biak. Eta hori akabok 10 eta 26 aresek, 10 eta 54. Atzea! Bueno, Estamos rebotando. hemen da. Rebotatzen nahi gaitu. Hori jo, Bazen bilen, ondo bukatzea. erreferentzia markatzen orain. Botatzen nahi gaitu esan du. Hey! Hori ez daba komeni. Esan nahi du. Bigarren nahi amalau. Ongi Estek bukatzeko. nahikua. Mutila! Gehi orain. Bukaeran zentrau. Ondo bultza berdeu. Bultza ondo. Gora ekarri. Zer esan nahi duen? Gora ekarri. Etzan bizkarra eta Gora gero ekarri. ekarri. Besoak atera eta ondoren bizkarra. Begira, kostau, Mikel, aizea, Txarra, raunerako, Horten, alakorik uste dut, hain nabarren ez dugule ikusten. Periodo motzekoa gainera, periodo motzeko datua. 6 segundo, markatzen ditu buiak orantxe bertan. Erlojupeko lanean hori jotarra. Ondarruri bika bori sorti! Hemen beste burruka badago, Lekeitio eta Ondarroaren artean. Segi! Bota! Eskai! Eta aginagarekin harrituta geratzen naiz. Harri da. Aldiro geratzen naiz. Gaur, hor ikusi dugu. Orantxe, Orantxe, zer gertatu zaion, arrisko hori du harrapatu dugu, bai. Beste aldera begiratuz, osertzi, Luza! eta palaren bat, Luza, babor! mutxe egitea, bai. Luza, nitza! Entrena fallaren bedikazio izan. Bai, noski. Az! Diferentzia, 16 doa orain, maniobran 13 ziren, Atake martxan! azkar entzun dugu, etxegoien hori jotarren patroia zanaz, ez da nahiko, gehiago behar dugu, tarte handiagoa. Una! Eta bi! Bat! Zein! ¡Vamos por delante! Ondarrotarrek esponjak, Ipurdiko ¡Vamos tozkatan. Hogeita hamabost palada. ¡Vamos! Borde! Abria! Bueno, gauzak horrela baldin badoaz, Lekitxarrak postu bat dio kabori, eta postu horrek bigarren txandan kokatuko du, datorren asteburuari begira, eta balio du horrek, datorren asteburuan Ondarroan eta Castron izango dira estropada. Castron, Kaixabak. Balgea, oi! Zen beso zuztartenek ere, horrek ikusten da. Buka gina!
Fuka! Gladiadorea bezala, Fuka! zaildutako korputza egin. Guai nivela, bai, estribor! Hemen eta beste terminuetan. Denetan. Prepara! Ahora, espalda! Repante bate batean. Enbarkatu! Apartea gora, Bai, orain ari da hori. 5 segundu luze honetan lekitxarari. Nivela estriborrea! 13tik 18 joan da. Zu! Gainentzia, Gainentzia, Ziagoaren sigue! ostean. Sigue! Baina, ondarroa hortzak ez dutu, eta hortzealde neurrian eusten ari da. Gainentzia, Oratu Luzia, Ara. Segi bukatzen! Hogeita maziko Gainentzia! lateral. Sigue! Oratu akostante! Oratu akostante! Guai, berriz! Ataka egin lape! behar. Ataka lape! Eta kabo oso atzean Minutu geratu da. aboia! Ez du errentarik errekuperatu. Beste 5 segundu Mira. galdu ditu hori horekin. Ez konformatu! Ari da eskut, ez Bai. duten, txegoien, Bai, hoxe. Fuka! Fuka! Bigarren nahi emeretzei! Bueno, Ah! tartea balekoa da, Bai, bai. Orain, ustu egin behar. Ergometroa bezala xe, ustu egin behar. Horreko Eta, luzean beste 6 segundo Bai. aterako eta dituzte. hor behar da, nola baitera arnarien kompromiso alegia. Jotaniak, ustutaniak, segi eta segi. Ondarru batera daukagu! Eskai! Segi! Segi eskaitzen! Buka aterarte! Hemen desiago gara buka aterarte! Zein da indartxoa hor amaieran. Maniobrari ondo egin behar da, baina gero gara eskua txandako bigarren postuaren bila. Hori de! Agárrale! ¡Almen, vamos! ¡Alma panela, guay! ¡Quieto! ¡Quieto! ¡Vamos! Galizia ere bai, Mikel? Hori, cariño! Ai, estropada Bigarren torta denetan. gehienak egiten. Bai, Ea, ziaboga, ¡Tato! ¡Vete! sartzeko, gero mete, euskeraz ordena, gero ordenaz. ¡Vete! 15 eta 20. Ernest, Santurtzik 15 eta 21 bat. Aruntza hobeto aurreko Alegia, txandan. ea, Bai. nola interpretatzen. ¡Zurri, prepara! Aurreko txandakoak, arun, alegia, zarauza aldera, azkarrago, dezente azkarrago joan Eta dira. etorri alderantziz, Vale. bigarren txanda honetan hobeto. Ba, ura berazi denan behar bada, ditekena da korronte gehiago, ekialdetik mendebalderantz, hori batetik. Aizea egongo samarrik usten baitu. Bueno, ikus ditzagun, Kaiku eta Zierbenaren atzetik orain, eta Koskarekin, Lekitxarra eta Ondarroa. Hau, oso garrantzitsua da Santurtziarren ikuspegitik. Orain zelkapena, hirugarren Ziabogaren ostean, horiek 15 eta 20, orduzue pantailan, Santurtzi bigarren, Kaiku eta Zierben agero, Lekitxarra, baina hor, segunduko tartea, segunduko pula handia da. Ondarroa seigarren, gero Kabo eta Ares. Santurtzik, gauzak horrela baldin badaude amaieran, erraldoiaren pausu emango du matematikoki ez jaisteko. Hori, Aresen motxilara joango da. Playoffean, gero ja beste estropadak falta dira, beste leia batzuk, eta beste 3 asteburu ekarriko dizkigu abuztuak hori argitzeko. Baina, Ares oso urruti utziko dute Santurtziarrega. Egia, bigarren, hirugarren luzean, Santurtzik hori 7 segundo errekuperatu dizkiu. Nola ulertu hori, batetik litekena da. Aizeak zerbait, bera egin izan, eta bestetik urak buelta hartu duenean, korronte gehiago, ura berazi da dagoeneko, eta korrontean nolabait, zauztik etari aldera da. Niri hori iruditzen zait, seguruenik erabaki horrena, Gainera, hori jo, lehen kaletik, uste dut hori hobeto aprobetxatzeko moduan izango dela baita ere. Orain libre du, etxegoienek. Bai. Eta gero, eguerdiak aurrera egin ala, hirugarren txandakoek, normalean, korronte gehiago izango dute. Lekitxarrak ireki du hor, 2 segunduko tartea Ondarroaren aurretik. Orain egon portu eginda, hori eta Lekitxarraren artekoa, oande zenbat, 3 minutuan. Maniobra egin duten ezkeroztik. Kabo hori ere, hori jok bost, Ziabogan eta orain bi gehiago, lehen 25 eta orain 27. Ontzi bakoitza bere kaletik. Zazpireun metro. Hori erritmoa sarrituta dagoeneko, Ea, irupala da, bat. Hemen Ondarrotarra.
Salta! 37 hori, ondarroa. Kabo 3 segundo! Arra hauti! Bat! Eta bi! 36. Luze! Luze! Estribau! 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 Zen erdi bat dutzu kalkulatzen ari naiz, seguruak dituela, behar bada. Santurtzik Aresi gaur. Hiru amar! Eta Iritsi puta bi! teknikaki Ahí bat! Bi! Lekin jarra, Orioren abiadura. bai, bai. Ondarru ez, Kabo ere ez. Baina Hiru beste asko bidea, dagoiaz! Ez gara altzate! Niaz! Ondarru da, Oriorekin lau segundo galduta luze honetan, Kabo bakarra galdu du. Orain, Kabo ondarroa baino, azkarra dago. Bai, eta harrapatu du. Harrapatu du eta Kaboko gorriak tematia direla aspaldi entzun duzue, gure emanaldietan. Ez du esan nahi, ondarrutarrak ez direnik tematiak, baina atzetik aurrera Kabo hortxe ari da. Zea! Minutu terdi Oriok. Zea! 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 Ahora! Muerde, muerde, muerde! Muerde, muerde! Eskatzen eta eskatzen, Bai, bai, alde bai. neurrian etxegoienek ez du galera egin. Segi, lana jasumoa egitean bezala xe, ez Benillando! Azalari ere, tantanen Bai, bat bai, ateratzeko hori da. asmoarekin. Hori da bere eginkizuna. Paretik atzea, mutilak! Adetik atzera, Irotzeko unean, baina pukerari kendu gabe. Medio Hau minuto! eta ondarroaren artekoa, latza izango da. Amor! Bat! Zi, honekin! Hor da, hori jo burua migaren txanda honetan. Amar, arrori. Bai, lehen aldiz Kabok segundo bat zartu dio ondarroari. Zortzi! Orain bai, Igoeran ari da mina egiten, lekitxarrariari zaio egiten. Muerde, escribor, Iriondo, eman! Irion hori. Eman, Iriondo! Orain irugarrera, bigarren kalera joan da pixka. Bai, ikin bat, kale bat Eman! dira. Segi! Gartza aldera. Segi! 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 Hemen da hori jo, bigarren txandako garailea. Getariako 13. ikurria jokoan. Segi! Orain, Bai hori jo, orain bai 20 eta Santurtziri, 34. Bai, koska. 20 eta 34, 15 segundo. Bai. Amalau luze batean. Ea, lekitxarra bigarren. Bideo Ondarroak euskako finitxak, aldio. bideo finitxak erabaki beharko du hirugarren postua, Kabo esango nuke ere. Bai, oantxe lekitxarra. Kabo eta Antiguako ama. Ea ba, zailkapenean, Orion 20 eta 34, Santurtzi bigarren 20 eta 59, Kaikuk 20 eta 52, Gero lekitxarrak 20 eta 57, Kabok 21-0-0, Ondarroak 21-0-1, Zierbenak 21-0-8, momentu zazpigarren, azken tokian Ares 21 eta 55, iragarkiak, eta berehala, Oresko txanda! Agur berro bat ikusentzuleo Getariatik, Getariako 13. ikurrina jokoan, momentuz Oriok bigarren txandako garaileak markatu du denborarik onena. 20 minutu eta 33 segundo. Bigarren lehen txandako garailea Santurtzi. 16 segundo gehiago erabilita. Hirugarren Kaiku, laugarren Lekitxarra, 5garren Kabo, 6garren Ondarroa, 7garren Zierbena eta 8garren Ares. Berandu heldu zareten ontzat, esan behar dizuegu, Aresek bigarren Ziabogan istriburretik utzi duela baliza eta hor ondatu duela gaurko jardunaldia, zuloan geratu dira. Eta guazen Sara Gandara lankidearen gana. Bai, Mikel Arostegi, goda gure ontzi honetara, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, estropadaren irakurketa bat, eskatu behar dizut, Mikel. Bai, bueno, gu jungea gure estropa itea, humiltasunez, aurtengo udaran aurreneko aldi, bigarren tandan izan geha gaur, eta aurkarik eta juteia aldik eta honen aitea, eta bueno, gu gure estropakin guztua gaude, indeunakin, arranketa hona eman deu, eta bueno, segin ben. Baldintzai dagokienez, zu kontatuko diguzu zelan sentitu zareten ontzi barruan, bereziki kanpoaldean.
Bai, bueno, Kosta Euskako zea kanpua dau, Kosta Euska jotzeu, haiziak eta olatuak, eta, bueno, pixka Bermeoko eremua bezalakoa da. Eta, bueno, arraunen da eokin deu, eta, bueno, irazin deu, guretan da. Humiltasunez esan dauzu, bigarren txanda honetan hori bat ikustea, bueno, zaila da. Bai, bueno, azkenen pasaitea olako gauzak, 12 gaude, azken aiteko ere eozein edakaitia, eta, bueno, beti estropaz estropa gerra bada, eta alik eta azkarren aite jutegea. Arrobi askoko, bai, gaur. Bai, bueno, ez tekit exactamente zema geha, baina bai, desente geha, bi arrobiko lesionauta dazkau, beko ontziti bi joitu gure bai, eta, bueno, pixkanak abau ezti. Eskerrek asko, Mikel, zorionak. Ba, eskerrek asko, zuei. Arrobiko 10, Ibon. Bai, jauna, 10, eta, bueno, badakizugu zer arazorekin eta bilen saltzamendik kuadrilla mota, gero Lizarralderena etorri da, Harit Lizarralderena, eta behar bada urte osorako, denboraldi osorako kalte izakeena. Bueno, ea horren. Bueno, gogoratu, horrezko txanda lehen kaletik Hondarribia, bigarrenetik Getaria, hirugarrenetik Urdaibai, laugarrenetik Donostiarra. Eta berriz ere, Gorostiaga, Getariako semea, hemen herrian, hanketik arituko da, Sagartzazurena. Eta arrobanen horrezek kontuak eta analisiak errazak jarri izgu. Atzoko, eskifaia, tripulazio, Gorostiaga, gaurrera hanketik, zera, sukarrarekin dagoelako, Sagar. Bueno, eta Getariari dagokionez, danak, arrobikoak esango dugu teknikoki bat propio bezala agertzen dela uzin. Baina herriko semea, gure ere, 13 getariar, aldaketa batzupai, gaur Aitzol Martinez sartu da, aurrekalari lanetan, Etxabe, estriborrankera, eta usinen, bueno, ontziratzeak dela ekarri du, 5. tostera, baina ongi ezagutzeko moduko kuadrilla. Hemen berriz, Urdaibai, eta Urdaibaien atzoko taldearekin alderatuta, bi aldaketa. Tabero sartu da espaldan, oje da aurrekalari lanetan, eta azkarate gaur, 3. tostara ekarri du Zabalak. Mainaz, lehorrean da, eta beste aldaketa, Luis Manuel González Galiziarra espaldatik, Gentza Zubiri 5. eta Iban Martinez ondarrutarra lehorrean geratu du. Bueno, eta Donostiarrei dagokienez, Ander Baldaren debuta dugu, arrobiko mutil bat, indartsua hor ontzierdian. Hori da, bi aldaketa egin ditu gaur Igor Makazagak, eta nabarmenena Ander Balda. Bueno, Alkimugik horretik datorrena, juveniletan eskifean Espainiko txapelduna izandakoa, eta horten Fernando Valentziagarekin, eta hor lauko eskulean, eta piko eskulean, eta bueno, hor txaritu dena, treneruan, eta gaur debuta Perurenako semea, Renteriarra. Honen hau padiogu, noski, berari eta hemen lanean arituko diren kirolari guzti-guztie. Bandera irabazteko, ikurrina etxera eramateko, hori horren denbora hobetu behar da, 20 eta 33. Semaforoak kenukari. Bai! Ea ba! Ona, begira, herriko trenerua baborrera eraba. Begira, ze salto egin du. Bai. Esperantza ontziak. ¡Coge tiene el lago! ¡Vamos, paséis! Bizi Hondarribia, irteran, Asko dago jokoan, Hondarribiak 122 puntu, Donostiarrak 118, eta 116 Urdaibai. Hauek 6 puntotan dira, 3 hautagai izen da, gero hori joen da laurekin, aurreko txandako garaile. 45 pala Hondarribian, 43 Urdaibai, ea Donostia bat bi, beste batekin, 42 Donostiarra. Getaria atzerapen txiki batekin, hasiera honetan. 42 Getariak ere. Jon Larraña zalantzaren bat izango zuen berak bazuen idea bat, herrian eta herriko semeekin ateratzea. Hau, Iriondok ere egin zuen, Ondarrun ari zela. Bai, eta orain, bueno, Jabok ere, uste egina duela, bere etxeko estropadan, Galizian. Eta, bueno, nolabait planteamentua mantendu edo aldatu. Horrezko txandan dela ikusirik, mantendu egin du. Aurrera. Gure bidea, nortasunarekin. Ea, gaur zer erakusten duen, ligako oliarrenekin. Begira, orentxe zikingunea, harrapa dezake, Donostiarrak. ¡Remata, Borone! ¡Remata, Borone! Segundu txabal badu. Ura uste dut, ura guelta manduenean, horrendik ez zikinago dagoela. Eta izeak ere, goruntze egin du. Lehen txandan 13,8, bigarrengoan bataz bestekoa 15,6 kilometro orduko. ¡Hop! ¡Siga la marcha!
Getaria traineru bat galduta. Getariak erreferentziak bilatu behar ditu, lehendik dauden denbora horietan, ez? Bueno, esan dio, Larrañagak zailari, gaur kostatzeko eguna. Hori da. Kompetituz eta lehiatuz, noski, esan gabe do. Irtera ona Hondarribiarena, Bueno, ia traineru erdi bat, Donostiarra eta Urdaibairi. Aran berri. Bola larga, Ze postura gorkarena, Eskerreko izarra igota, eskerreko hanka igota. Sigue esto largo. Lagunarri. Lideraren elastikoarekin. Vete por la que va encima. Mírale, babón. Mírale, babón. Traineru bat galduta Getaria, 6 segundu. Begira, una vez, esate baterako. Zeinen erraz daraman trainerua. Ia zaborta, indarrik egin gabe. Hori da seinale ontzia ongi gogortuta dola, ongi horrekatuta dola. Jokak ere bai, noski, tarteka ukitu bat. Argi Hondarribia. Andrés. Mira, dale. Hondarribian arraun festa. Inercia, largo. Eta gaur, hori orekatzera edo, errekuperatzera, hasieratik berdea. Aurretik, 10 segundo aurretik. Sigue largo. Arrastra. Elegantea. Arrastra. Elegantea. Tokiak nola errespetatu aurrekoak eta atzeko. Rematar de pierna. Rematar. Eso es. A berbea. Berbeoren pasio Y horiek. acabar, vamos. Pase dirua. Horta, zailkapena une honetan, hauxe litzateke. Baina badakizue baliokoa amaierakoa dela. Horre balio. Getaria 8 segundoko galerarekin. Hondarribia, Urdaibai eta Donostiarra. 2 segunduko tartea. Hemen etxeko mutila. ¡Vamos a que cae! ¡Oire! ¡Nausi gaitu! ¡Oi, Yolanda! ¡Dale, que levante a boga! ¡Cuenta Raúl Goratu! Bueno, maniobra, 150 metro. Hondarribia segundutxo bat izango du. Bermeotaren aurretik eta traineru bat Donostiarra igune honetan. ¡Claro! Hola, begiratu. Berak, bai. Non da aurkari? Eskutatu egiten dira traineruak, gora bera, trabez. Santurtzik 4 eta 45 markatu du, Pasa dira, 4 eta 45. Ze aldaketa, txanda batetik. Bai. Hemen, Mikel, argi. 4 eta 52. Segundo bat gehiago Bermeotarrentza. Korronte konturen bat bada hemen, Begira zelkapenean non jarri diren, Zazpigaren Hondarribia, 9. Urdaibai, gero Donostiarra 4 eta 55, eta Getaria Zuloa. Baina orain bueltako etorriko da, Erne. Korronte izan behar da. Aizeak une honetan, amarra maika. Egin duena bera egin du, une honetan, zerbait. 20 segundos bastatu. Bueno, maniobra ostean, Hondarribiak Urdaibairi segundutxo bat. Donostiarra, Laura, ikusten duzue. Atzetik, etxeko gizona Getariarra. Beste liga jokoan, banderak eta bai. 6 puntu, Hondarribia eta Urdaibairen artean. Bai, erregulartasuna begiratu behar. 16 Urdaibai gaurko hasi aurretik, Hondarribiak 122. Eta tartean Donostiarra, 118rekin, 9 puntura. ¡Momento! ¡Ahora! ¡Hey! ¡Hey! ¡Tokiarek! Donostiarra erortzen ari da, Bai, hause. Eta behin gainera, zikin bat arrapa dezake, ¡Atrás! ¡Que sí! Hemen Bermeotarra. ¡Ojalante! ¡Ay! Eta Kaion erritmoa markatu. eta azkarateren kokapena, Edonon ibiltzen dute, entrenatzaileek guztia. Edonon. Aurrezko arraularia da. Aurrekalari egotetik, zera da, gerriko tozpara, irugarren tozpara. Orain Urdaibai, Hondarribiaren parera etorri da. ¡Nos vamos! Konsekina, begira. ¡Tokiarek! ¡Tierra! Tokia dela, erasorako.
Rematas, tío! Estonda aurrekalari, azkeneko zera hauetan. Harrigarria da, Estondaren irudi hori hor brankaldean. Horan dut Lekeitioko azken txampa hartan, ona maiera hortan bere ikateko horrekin. Lizarralde posgarrenean, Garria eta Urrai beren artean ematen du izango dugula hemen lehia. Hor, esate bateko, espaldakoak eta ari gara ikusten. Hor, arrauna sartzen denean, heldu egin behar zaio. Heldu, baina zokatian bezala egin. Alegia, hala sartu, eta alegia kateatu. ¡Momento bueno! ¡Pase Bilua! Hemen berdea, liderra. ¡Ahora fíjate! Hemen Bermeotarra. ¡Ay! Con esta, listo. Ahora. ¡Atrás! ¡Atrás! Dut, ikaragarrizko estropa egiten ari direla biak. Anetxani, zirugarren tosta. Pasaren urtean Santur zintzen mutila. ¡Sigue hasta ahora! Aurrea Santu bakarren bateko. ¡Ori! Uda bere ditu zait. Berdek hau dute segundutxo hori. ¡Atrás y atrás! Ondarribia orain eusten, gehiago galdu gabe, markatu, Donostiarrak gehiago galdu ¿Ahora gabe. listos? ¡Ey! ¡Ey! Orain zikina behar bada gehiago urdei baik, Ondarribiak baino. ¡Aguase! Puntxo hortan litekena da. Begira, Donostiarrak hor galdu du, altzarriko pare horretan, hor behintzat bai. Bien artean dago hauzia hemen. Ondarribia eta Urdaibai. Etari atzetik 14ko atzerapenarekin etxekoa. Eta ea, gero, ziabo gartzen dutenean, beste txandako registroekin eta nola diren. Horantxe minutu, ziabo garako. ¡Atrás! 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 ¡Chavales! ¡Chavales! 20 de verdad, de remar, no rebotar. Irutzen zait, Arro lanaren ostean. Begira, bederatzen dituta 20 segundu eta geldi dago. Bai. GPS-a ondatuta balego bezala ze. Hasieran hartu dion segundoarekin. Ez une batez errekuperatu du, baina berriro hartu du Ondarribiak. Berrez ikusiko ote dugu Lekeition izandako amaiera orai, bon? Bueno, ikusiko nuke gustura. Bai horixe. Zalek ere bai. Berdintasunari begira ari naiz, Bai. Ea, hori hau zemazuen 10-0-4. 10-0-4, bai jauna. Ea. Ara, Ondarribian. Bai. Eskribo retik. Egin du, ene. Ekatu latza. Bai. Hortxe lidertza. Bai. Listu ezirik aurrera. Isiltasuna eskatzen du. Isiltasuna eskatu duelako. Bueno. 10-0-3 Urdaibai. Horiok baino bat gutxiago. Donostiarrak 10-0-9. Santurtzik gero 10-12. Pase desesperazio hor gara. Ikaragarria. Bai. Azkar sartu. 11garren tokira, 10-26. Zer den, Eta Bermeo aurretik, 10 puntuko zuloa. 6 puntuko altxorra zuten gaurko hazi aurretik, hori Laura joango da. Zer diren kontuak, Begira, sartu bai. Ez atera. Atera egin behar. Bueno, hor dago ba, horrek ez du bueltarik, egina dago. Beraz, Urdaibai badoa, 8ko errentarekin Donostiarraren aurretik. Ondarribiak aldituen punturik eskuratzeko modurik izango lukeen. Helburua izan behar da, bi edo errekuperatzea alba du. Bermeorekin zuen abantaila Kareletik joan da. Orain, zenbat puntu errekuperatuko dituen? Azkar ikusi da, oso estutik hartu du, sartuta ez atera. Eta hor
alperri da, eskarmentua ere gutxiago. Gutxiago. Orain arte lan bikaina ari zen egiten. Berria, bai. Rema, aukera! Eta hemendik, Penarik handiena penak izango du. bai, eta hemendik hori izan berron. Teijeiro hori bezala, espondari. Gure bultzada hori da. Begira datanen jomua jarreko bekira. Bueno, txanda honetan, Hondarribiak ez du rekuperatzeko biderik izango, Getari 15 segundu bizkorra hori delako, baina beste txandetako aurkariekin bai. Burua hotz mantendu. 4 delante de Orio. Begira, lau Orioren aurretik. Hasea be. Urdaibarentzat, hau opari bada. Etorri da, aprobetxatu eta jarraitu. ¡Atrás! Líder litzateke. Por favor. Solo tenéis que remar. A placer, columna. Orain kontua da, Donostiarra hori aurre hartuko balio, Donostiarra izango litzateke lider berria. ¿Listos? Ahora. ¡Va! ¡Tabero, gora! ¡Gora, Tabero! ¡Uri el campeón! ¡Makiketa! Nola aldatu gidoia, Esko aldaketa. Y entrando a Italia. Bueno, kirola da, kirolean gertatu egiten dira gauza hauek. Eta dabilenari, gertatu hori da. Ligari begira orain, funtsezkoa da, Hondarribiak ea punturik salbatzeko, horrela esan da, modurik egiten duen. Gaur bi bakarrik bildu beharrean, atzetik are zutzita, ea zenbat errekuperatzeko moduan. Kabo 10era, Ondarroa eta Zierbena 16ra, Getari 17ra, beno, bi luzetan baina, hori lau luzetara errekuperatzea posible litzateke. Ea. Hauek berri zura parretan. Vamos, campeón. Messi, recto estivo. Ez dutu beharrez, Mikel, gertatzen dira alakoak eta... Alaxe da. Beno, minutua horrentxe. 10 segundu eder, Bermeotarrek Donostiarrari. Más atrás. Lehen Orioren erlojupeko lanari buruz jardun gara eta lehen bi luzeak aztertuta argi dago Oriotarren lana dotorea izan dela. ¿Esto lo llenáis? Gaztañazki jauna. Bai, jauna, bai. Bai, ekitxarrari zema sartu dizkio. 25, nik izan dut banderako aukerak egutzeko, minutu erdi, 25 dituzkela. 15 baliza. 15, Oriok 15 eta 20 zituen. 15 pala egiteko, Orio 25 segundu berdi. Urdaibaik orain Hondarribiri 37, begiratzen ari nintzen, ziaboga, bueno, ikusi dugu, zer gertatu den, baina 33ra zakatu dute kronoa epaileek. Berriro utxetik hasi abiadurari gabe eta esan daiteke Hondarribia orain luze honetan ari dela, Bermeotarren abiaduran, ari dela. Eta ibai aurretik, Donostiarrarik, 15, boska Donostiarrarik. hori 5. Va a demostrar a la vuelta lo que va a ser. Donostiarra horretxe. Amabi gehiago. Donostiarra 15 eta 27rekin geratuko ditzateke Santurtzi eta Kaikuren atzetik. Getaria. 29 Getariarrak. Eta ea Hondarribia, non kokarri. Getaria 9garren. Hondarribia. Zenbat postu errekuperatzeko moduan diren. 11garren, 11garren oraindik luze batean Kabori 8 errekuperatzea. Getariari. Ea ba. Baldintzak ere ezberdinak, joateko edo etortzeko. Bueno, badoaz. Ea. ¡En un arte conjuntos! ¡De bloque! ¡Momentos malos ahora! Urdaibaik, bigarren luzean hori 8 errekuperatu dizkio. Orain beste horren beste egin ezkero, bandera haientzat izango. Bai, bandera nik uste dut hirugarren txanda honetan dagoela. Begira ze kosta, Mikel, Koskak esan edu ze olatu, Bai.
Del beltzak. Ze tartea Donostiarrari, Bai. 11-tik 15-era joan da zati honetan, azken ziaboga eginetak. Donostiarraren azteko estropada niri gustatu ditzaidan. Lehenbiziko kale hortatik gustatu ditzaidan. Gaur ez da zintxasio batzuk ari ematen. Zortzira zen, orain 92-ra. Ondarribia 28-ra, orain 29-ra. Ondarribia ari da. Bai. Kite liga dutela jokoan eta baina galdutako segunduak hor daude. ¡Siga saltando! ¡Siga saltando! ¡Al Pander! ¡Venga! ¡Estás tú aquí! ¡Va! Debutaria, balda. Laugarren tostan, orain txekusiko dugu. Nire ipatu dugu, juveniletan Espainiko txapeldun izan dagoa. ¡Salta, Tribores! Hala, zerbait. ¡Salta, Tribores! ¡Sigue! Eskutatu egiten dela trenerua. Bai. Esaten dugu, aztikoek eta bai metroko olatua eta ez dirudi ezer. Gainera, metroa bataz beste. Olatu gehienak azpiti. Baina, seria ekarri aldea etortzen denean, izan daitez, doblekoak ere izan daitez. Baina, metro terdikoak eta bai. Más aspiradoa. Urdaibai eta Donostiarraren arteko diferentzia. Ondarribia 28-ra zen azken maniobran eta orain 29-ra. Oso esanguratsuari ditzen zait Urdaibai eta Donostiarren arteko diferentzia. 17 segundo. Begira, Getaria eta Hondarribiaren artean 9 ziren ziabogan, orain 5. 6 metro ditu. Hondarribiak txandako azken postu hori gainditzen. Kabo errekuperatzeko Getaria, Hondarrubera. 17 a Donosti. Abriendo hueco, sigue. Baina zer den, komentatzen ari ginen azken egun hauetan erregulartasun handiarekin ari zela Hondarribia, beste urte batzutako goraberari gabe, Galizian eta bar da, begira, gaur. Ez dutela hutsik egiten, batez ere hori dela bere erregulartasuna. Eta gaur, Getarian, Aizeak zer egin du, orain, euskal pera izela? Lehen ere hori izan dugu, eta gero bataz besteko aigu egin da. Gure inguruan irudipen hori bai, orain ere, baina nola baite, bai argian aldatzen da. Getaria eta Hondarribiaren artean, 3 segundo une honetan. Bandera, bi egunetan, Urdaibai. Bai. 36, sigue. Euskadiko txapelketa bakarrik zuen, Euskal Herrian lekitzen irabazita, beste biak Galizian. Orain, asteburu honetan 2. Atrás. 20 últimas. Dantxe hogei. Eta atzetik Hondarribia errekuperatzen 4 segundotan dago koska. 200 metro. Txiko dio Getariak, Bai, ez usten du. Ematen du baiet. Txiko diola, baina beste txandetako aurkariak ere hor daude. Orioko hogei eta hogeita mairu. Peineko zelkapena. Hogei balada sartu behar du. Calle campeón. Easy campeón. Hogeita mairu horiok. Nivel. Bai. Nivel. Uste du baiet. Zeitxur hartzen diozu gol. Nik uste du sartuko dela, baina nik uste baino tarte gutxia horrekin. Bai. Vamos campeones. Segundo, Baina Donostiarra, Orio, Donostiarra eta Urdaibai artean sartuko da. Urdaibai bandera, 26. Ja, Donostiarra. Getariako ikurriña, Bermeotarrentza. Anda Donostiarra. Donostiarra, bai Donostiarra. Santurtzirentzat ere eguna izango da gaur. Zugarri izango da. Donostiarra, Santurtziren aurretik 3. Orio 2. Orain olatua, begira Hondarribia ziztu bizian dato, txampan. Sufritzen baina Getaria aurretik, bai Getaria, eta bai Hondarribia. Ikus dezagun, Hondarribia 10. Zierbenari aurreatu dio. Zierbenari pasa. Begira, azerre, minduta, arraunlaria. Urdaibai Garaine. Urdaibai eta Donostiarra 128 punturekin. Zailkapenean. Eta Urdaibai eta Donostiarraren artean asteburu honetara 5 garaipenekin etorri dira, baina Urdaibai 2 irabazi dituenez, berdinketa hori Bermeotarren alde apurtuta, Bermeokoak izango dira elastiko gorriarekin Euskola Beligako liderrak.
128, Donostiarrak 128, Hondarribiak 125, gero Orio 115ekin. Ze amorrazio. Amorrazio izugarria. Lehen Areseren inguruan esan dakoak balio digu. Kirolak bi aurpegi eta gaur hau Hondarribitarrek eta Aresekoek. Aurpegirik gogorrena eta latzena, Mikel. Halaxe da. Bueno, bekaldean esan duzu asteburu ona Santurtzirentzat. Orain, 11garrena da 44 punturekin. Eta Ares azkena 34rekin. 10 puntuko koska kudeatzeko hori da orain Santurtziarrek dutena. 10 puntu. Eta goitik Ondarroa 10garren 2 puntura dago. Eta kabo erori da, 9garren tokia. Begira, Bermeotarren poza, Zabala, bere mutilen gana. Festa kompletoa. Bai, gaizu, baldintzak zure aldekoa direnean eta aprobetxatu egin behar aurkari izaten da. zuzenak huts bat egin baldin badu, basuk zurea bete eta puntuak bildu. Eta hori egin dute gaurko honetan. Eta Hondarribitarrak orain pare bat egun txar pasako dituzte, baina segi egin behar. Bueno, hor daude burruka. Besteak beste bizirik daudelako, bizirik daudelako. 3 puntutan daude. Urdaibai eta Donostiarrarekin 3 puntu galduta. Zelkapenean. Urdaibaik 4. garaipena du. Hondarribiak ere 4, Donostiarra 3rekin da eta Oriok 1. Eta puntotan esan dugu, berehala errepasatuko dugu zerrenda, baina guk eskura ditugun datuekin, 128 Urdaibaik, Donostiarrak ere bai, 128, Hondarribiak 125, Oriok 115, aurrera zara gandara. Gorka Aranberrirekin hemen geunden, sailkapen nagusiari, bueno, zeuek esaten ari zinana entzuten nintzen, eta berari esaten, liderrak 128, berdinduta Donostiarrarekin. Zorionak, Gorka. Eskerrik asko, bai. Bueno, asteburu borobila, berriz ere. Bai, ez esango dizu, ba. Borobila guazin zuen izan. 24 puntu, gure intentzioa liderraiak pixkanaka hortzakaiten jutia zen, eta gaur hortzaka hundi egin dugu. Nik uste behaien falloagatikan, baina oike aprobetxatzen jakin behar da. Pentsatze behaien marru noain ze biziko guen, baina bueno, hau luzia dagoen dikan, eta guk ideak igualakin segikutuko du. Donostikin ustete empate gaudela, eta hau luzia da. Lider jarri geha, baina nik uste simbolikoa dela eta segin behar dugu. Segin behar da, eta, bueno, gaurko estropadari dagokionez, Gorka, egia da, beste txandako aurkari bat egindako denborari ere begiratzen ariko sinatela. Bai, hori jo Kriston estropa indu, ikusi dugu, bentaja handiak inibili da, eta ez dakik kaletan ze diferentzio goza, nik uste gaur barruko kaletatik hobeto xibili diala, eta guri kosta intzaigu, Hondarribian ritmoan eustia, bigarren ziagoan puskatuan arte, parez pare ginean, asko hipotekatu arren ondo eginean, eta nik uste behar egatzean gatze kalte dana indigula. Piskat erotin geha, eta hortikan piskat ilusio horrekin gogo egin, bakizu hauek gora etortzeia, eta kalma mantentzia importantia da. Esatiz duten bezala, luzia da, disfrutatu guain, igande polita egatu zaigu, eta disfrutatu ingo dugu. Zorionak, Gorka, eskerrik asko. Eskerrik asko, zuei. Gorka Aranberriren hitzak, eta oso ulergarria esan duena. Beste gora bera izan da gero pixkan nahastu egin gara. Bai, ustegabean eta urruti dira, eta zenbat, eta zer kalera, eta hori da. Era bat aldatzen baita panorama. Pertsona dira, kirolaria dira, toperari dira, baina pertsona dira, eta erantzun hori, egoera harrigarri horretan, ulertu egin behar. Aurrekoan esan genuen, Mikel, urtero izaten dela, denboraldiro izaten dela, egun tontoren bat, tontoa edo, gauza harrigarria gertatzen direna, aurtengoa, bat behintzat, gaurkoa. Hondarribitarrentzat albiste hon bat, hainbeste madarikazioen artean. Azken luzean, azkarrenak izan dira. 5-0-8. Gero Urdaibai 5 eta 10, Oriok 5 eta 13. Horrez ere esan nahi du, gutxienez, burua hotz mantendu dutela, lanean jarraitu dutela, puntua salbatzeko helburu horrekin. Mikel, beste datua. Hondarribiak Zierbenari azkeneko luzean, 20 segundo baino gehiago. Errekuperatu dizku. Tera kompleto. Eta pasa, zelkapenean. Bai. Eta ez du beste punto bat salbatu, justu, Kabo 8garrena 21-0-0, 54, Ondarrako 21-0-0-4, Hondarribiak 21-0-0, 88. Bueno, hauxe daba, Kirola, eta gaur patroien zelkapenean Feliz Duartek 12 bildu ditu, Arkaiz Diazek 11, Unase Izagirrek 10, Aranberrik 9. Etxegoien da liderra, Oriotarren patroia 9-9-rekin. Eta hortxe dugu.
Kaixabanken elastikoarekin etxe goienek 109, Izagirrek 92, Goikotxeak 78, gero Duarte eta Aranberri. Patroien zailkapen hau, eta zailkapen nagusian, Jaun Andreok, Urdaibaik 128 puntu Donostiarrak bezalaxe, baina garaipen kopuruari dagokionez Donostiarrak 3 eta Urdaibaik 4, eta hurrengo irizpidea ere aldekoa dute bermeotarrek asteburu honetako 2 garaipenekin, elkarren arteko leia 7 eta 5 beraz ez dago zalantzarik lidertzari buruz. Oraingo lidertzak ez du horren beste balio, bultzada ematen dizu psikologikoki, baina geroari begira. Garrantzitsua da urruti zirela 6 puntura eta sartu egin direla. Orain, Hondarribia, pentsa, 28 punturekin, Urdaibai eta Donostiarra 3 puntura dago. Bueno, ontziak oraindik falta zaizkigu, agintarien ontzira heldu behar dira bermeotarrak, eta bermeotarrak oraindik urruti dira. Beraz, azken minutu hori ikusiko dugu dida batean, garaileen azken txampa, nahi duzuenan aurrera bermeotarren irudi horiekin. 10 últimas. Va, calle campeón. Easy campeón. Atrás. Va. Nivel. Nivel. ¡Ay! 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 ¡Atrás! ¡Vamos, campeones! ¡Vamos, campeones! ¡Vamos, campeones! ¡Veste bien! ¡Va! ¡Fuera! ¡Hey! Bueno, hemen da alaitasuna eta txamponaren beste aurpegi ere ikusi behar dugu ba. Hondarribitarren azerrea eta etxipena gaur saiatu dira azken luzean, eman dizuegu datoa, azken luzean azkarrenak izan dira. Hemen dituzue alegin bizia. Azkeneko txampa. Eta amaitu bezain azkar, hortxe lehertu. Iztura jota ikusten duguan, Galder eta Joseba Munarriz arrauna haize hartzera bidaltzen. Horrazioa, etxe beste eta veteranoak ere. Bera begiratu eta isildu eta orain egun txar batzu pasa behar, edo pare bat egun txar, edo bat. Baina berriro esango dut, biziri daudela. Hor daude. Aldatu dira posizioak eta galdu dute errenta, baina hortxe daude. Urdaibai, Donostiarra eta Hondarribia 3 puntuta. Hori da momentu. Dida batean goazen Mikel Orbañano zen iritzia ezagutzera, Sara Gandaren eskutik, aurrera. Bai, galdetu nahi diogu, ez da nola bizi izan duen gaurko estropada, akats hori edo gora bera hori tartean, ez da. Bai, pena izugarri jakin, egitea esan, kirolen eosi momentutan gertatzea dauden gauzak eta gaurko, hankasartu dugu, etzaigu ondo atera, bigarren zioboga hori, eta alderdatik izan daun zigorra, ez? Kirolen da eguneroko bizitzako arlo askotan, momentu baten gertatzea eskan gauzak eta atzageatzea gertatzea guri gaur eta egitea esan, zorionak bermeoi, estupadagatik, baina gu hain, momentuz duelo pixka pasa beharra, baina gu ja emendikan aurrea, beri sepuru altza eta aurrea. Eskerrik asko, Mikel, beti gure ikutzen. Hori da, zuei. Arantxa Tapia, Andereak Eusko Jaurlaritzaren izenean eman dio elastikoa, lidertzaren elastikoa. Hainbeste amestutakoa bermeotarrentzat denboraldi honetan. Atzetik aurrera etorri dira eta lortu dute. Lan hona eginda gainera. Noiz eta 12. jardunaldian. Aurkariak utxe egiten duenean, hori aprobetxatzen jakitea, hori abilizi bada eta hori txapeldunek egin behar dute, beti. Eta gaur bermeotarrek hori egin dute, begira orain txapela.
Medinari, eta bestea Mikel, Urdaibaik Donostiarrari, Donostiarra hor puntaren puntan dago, 15 segundo atera dizkiola, ondoko kaletik, alegia, Urdaibaik estropa oso nahi egin duela. Asko da bilela, Bai. asko da bilela. Eta orain alkate jaunaren eskutik, Aritz Jauregiren eskutik jasoko du Ikurrina. Gorka Aranberrik, hori posa, hori irifarrea. Gogoan alduzu zestaoko estropadan, bukatuta etzuela asmatu eta pazuela asmatu eta bar. Bai. Buelta txamponak, buelta manduela, begira hor baina zer esan duen. Ongi, Mikel, Oso jator. Ondo. Eskertzen dugu, lehenengoz, gure man behar den unean. eskaerari baietza ematea. Dueloa pasa behar, eta hori da, garbi eta jato. Eskertzen dugu. Eta hemen, Fosik, Aranberri eta bere mutila. Zabala entenatzailearen zutik eta txaloka hor bere otzian. Eta garaipen oso baliotsua gaur hemen Getariako 13. Ikurrina. Elkanok eginiko mundu biraren 500. urteurrena ospatzeko saria. Eta estropadak izan dute mamia. Ustez genituenak ere ikusi ditugu, Ibon. Ikeragarriak, Ez genuen horrelak horik espero. Ez da gutxiagorik ere. Bat, ez, bi izan ditugu. Noiz gertatzen diren, begira, marea hiletan, aparteko giro txarri gabe eta bat, pasaden astean esan genuen, denboraldi bakoitzean izaten da, egun nola dituko digu. Arraro edo oso gora beratxu disparatatu horietako bat. Gaur izan da. Nik Euskolabel Ligaren 20 urte hauetan, ez dut horrelakorik ikusi bai, baina txanda estropada berean 2 aldiz, eta gainera liderari gertatzea, horrelako arazoa, ez dut ikusi. Baina, gerta daiteke. Arraunak... Gora! Zorionak, Bermeo! Eta Ikurrina astintzen ari da Posik. Sei rifarre, Gorka Aranberri. Bermeo tarrentzat egun borobila gaurkoa. Gaur 8 Mikel, nola ginen eta nola ziren, orain iruditan dauzkagun hauek eta lehorrera joan dira Hondarribitarrak. Era bat, beste aldera, era bat jarrera aldatuta, trukatuta. Bueno, traineruek eramandako norabideak errepasatu behar ditugu ziztu bizian, Gaztañazpi jauna. Bai duzuenean lankideok, hor dituzue gaurko garaileak eta lidertza hartu dutenak, hemen bestetik lidertza galdu duen taldea. Bueno, hementxe, lehen kaletik, aritu direnak Hondarribiarra. Bigarrenean. Nahikoa zuzen, Mikel, gutxi zabalduta. Bai, Urdaibai bera. Donostiarrak egin zabaldu dena. Kaletik Donostiarra. Baina, errepun pasai esteko. Baina norabidea antzekoa dene. Hemen bigarren luzea. Getariak edo, parabola formak egin Getariak. Gehiago bai. Zuzen Urdaibai. Urdaibai, Donostiarra. Eta Donostiarrak. Baita ere, Getaria bezala, parabola handiarekin. Hemen gora beraren ostean. Eta begira gora beraren ostean nondik atera den ziagogatik. Getaria zuzen. Urdaibai ere bai. Bai, eta Donostiarra zuzenago, bai. Eta azkenengo luzea. Garrigia, Getaria. Bukaera nola etorri den. Urdaibai zuzen. Beharrik ez du izan. Hori da. Eta Donostiarra bai. Bukaera. Baborrera. Zero kalerun zondartza aldera. Bueno, norabideak errepasatu ditugu. Estropada oso goraberatxua gaurkoa. Eta zailkapen nagusia begiratuta, Ibon Gaztañazpi goi aldetik pilpilean dena, hemen Hondarribiarrek Ziabogan izandako gorabera, baliza istriborretik utzi dute. Zeinen azkar konturatu diren, Horrozan bela eta saiatu dira eltzen baina. Reakzio izkorra behar da. Hori ezin ikeragarri izaten da desesperazioa, segundoak pilatzen. Puntaren puntuan doan talde bat, Bueno, 3 puntutan ditugu. Beraz, gaurkoa 12. jardunaldia, beste 8 falta dira Ibon Gaztañazpi, irekita dago lehia, 3 arraun elkarte hauen artean. Irekita egongo ez da, gaur gertatu dena da, bueno, Hondarribiak, iruditan ikusten dugun taldeak, zuen lastari koltsoi eder hori, galdu egin duela,
egoera bikain aprobetxatu dute Urdaibaik batez ere, eta Donostiarrak ere bai. Donostiarra ez dezagun ahaztu, hortxe lidertzan baitago, Urdaibai lider, Donostiarra puntu kopuru berdinarekin baitago, eta hor, hirurak bizi-bizirik daudela Orio laugarren, 13 puntu galduta, puntu gehitxo iristen diot, horri egoera irauli eta liga irabazteko aukerak izateko, eta zer esango dugu, Mikel, Aresen eta Hondarribiaren gora bera horrek guztiz eta zeharo markautako estropada izan dela gaurko. Dudari gabe, bekaldeara etorrita eta repasatu nahi badugu sailkapena, orain 10 puntuko koska dago, playoffeko tokian dago Santurtzi, baina gora hurbil 2 puntura aurkariak, kasu honetan ondarrutarrak, eta bestetikan Ares oso egoera larrian, kinka larrian ditugu, Ferrolterrako Galiziarrak estropadak hauentzat falta direnak 6 dira, 3 asteburu, eta 6 horietan Santurtziri errekuperatu beharrekoa, 10 puntu automatikoki zulora ez joateko, Ibon Gaztañazpi. Beste garaile argi eta garbietako bat, hori Euskotren Ligan ere bai, noski, baina Euskolabel Ligan Santurtzi. Santurtzi gaur, bere txanda ongi irabazi du, lehenbizikoa hori, lan bikaina egin du gaur, Soterak, Pahorraren taldeak, gero kontuak aldatu egin dira, korronte aldatu egin da, haizeak gehiagiez, gertatu diren kontuak gertatuta, egun ezin orobilagoa Santurtzirentzat, eta besteak beste, atzo aurrera pausua eman zuen Antiguako ama, Ondarroa, berriro ere, leia hortan hurbildu edo ekarri egin dolako. Iesi ezinik. Bueno, ea Sara Gandarak azken valorazioan ze kontatzen digun, besteak beste nola aurkitu dituzun hor berdeak, gora bera horren ostean, festa izugarria bai, Bermeotarren artean, baina lidertzak galdu eta gero Hondarribitarren etxipena ikaragarria izan da gaur, ez? Aurrera Sara. Era batekoa izan da, Mikel, zalantzari gabe, triste aurpegiak nagusi, eta, amorratuta ere egongo dira, nola ez, bazken finean akatz horregatik lidertza galdu dute, eta gainera, estropada berari dagokionez, leia bizian eta betean zaudelako Ama Guadalupeko arraunlariak, ez da? Aresi ere gauza bera gertatu zaio, eta gu hemen uretan geundela, ederki asko ikusteko aukera izan dugu, bai Aresena, bai Hondarribitarrena. Eta, alakoak ere gertatzen dira, eta bereziki eskerrak eman nahi dizkiot Mikel Orbañanosi, askotan, gauzak ondo doazenean erraza delako gurekin hitz egitea, baina gauzak txarto doazenean ere hitz egin behar da, eta horregatik eskerrak eman nahi dizkiot Hondarribitarren entrenatzaileari. Eta atzo bezala, hemen ja ez dago jenderik, estropada bukatu den seinale, toki ezin hobea, Getariarren estropadaren muberri hau, eta, datorren astean gehiago. Datorren astean, Ondarroan larumatean, eta igandean Castron Kaixabak bandera izango da jokoan, eta gero Zarautzko Ikurrina, eta hau ari da berotzen, Gaztañazpi! Honena etortzeko dago, ala iruditzen zain nahi, Ederki! Hori da. Bueno, indarrak hartu! Bai, sorionak Oriotarrei, Bermeotarrei, eta bezarka bat biladen nahi beste, Espondari eta Teijeir hori. Bai horixe, nik beste handi bat. Eta bukatzeko, gora Juan Sebastián Elkano eta bere marinelak, hemen gaude Getarian eta txapelak entzen dugu, haiek egindakoaren 500. urteurrena betetzen den honetan, gora trainero estropadak, eta ondo bizi laguno!